Somos el Bar Epelde, estamos en Barrencalle, pues llevamos 2 años y pico. Bueno, llevo un poquito menos y ahora soy el que me encargo yo del bar. Tenemos clientela habitual, hacemos pinchos típicos como vihuanitos, felipadas y luego alguno un poquito más elaborado. Para la rifa pues hemos pensado dar para 2 personas pues 2 consumiciones, 2 bilbainitos, 2 felipadas, unos pinchos típicos de Bilbao. Somera kalean gauz, Calzados Bizkarbuenaga gara, hemen daramagu 100 urte eta orain nire neba pasatuko dit niri erreleboa. Hemen gure espezialitatea dira barketak eta horregaitik zozketarako emango dugu barketa pare bat. Soy Sandra, esto es Bohemian Lane y estamos en Carnicería Vieja desde 2014. Esto es una pastelería artesana que trabajamos con materia prima ecológica. Vamos a colaborar en la rifa con una tarta como estas. Somos Así Berriro Denda Solidarioa, que llevamos 7 años en Barrencalle Barrena y ayudamos a financiar proyectos sociales mediante cosas de segunda mano. Para las fiestas del barrio queremos aportar un vale de 25 euros para que el que le toque pueda venir a comprar lo que quiera a la tienda. Kaixo, Agus naiz, eta hau Kafe Okapi da. 2014an hasi ginen lan egiten, eta gure espezialitatea eguneko platerra da. Zozketarako emango dugu bi bazkari, platerra, edaria, postrea eta kafea. Estamos en la taberna Retolaza, que está en la calle Tendería. Llevamos 20 años abiertos. Vivimos con el mercado de la Ribera. Es un bar de desayunos, de poteo. Pues nosotros en la rifa vamos a colaborar con 5 desayunos completos para que pruebe la gente nuestros pinchitos, que están hechos todos con productos del mercado de la Ribera y que vean la calidad. Nora eta Patricia gara, 5 urte daramagu Artekalen, Denda Kabu deitzen da. Saltzen ditugun gauzak dira haurdunaldirako, laktantzia, kriantzarako, eta horrez aparte ere emoten dugu tailerrak. Egingo den zozketan parte hartuko dugu eta gure aportazioa izango da termo hau janaria eroateko umeentzako. Eta bapero impermeable bat, umeak euren kabuz jateko.